Atzaldeon, mila esker etortzeagatik ekitaldi jaia klandestino honetara. Espero dut ezaetela damutuko etortzeaz liburu on eta berri baten aurkezpena hori pasata gero. Ni aurkezle modura natorkizue eta beraz labur-laburra izango naiz eta labur-labur hitz eginen dut. Hasteko liburuaren egileaz, ohar txiki batzuk. Dakizuenez, liburuaren egilea Pako Sudupe Elortza dugu. Askoitiarra, jaiotzez eta aspaldidanila Donosti aldera etorria. Hernanin bizileku eta Pasai aldean batez ere hor lanbide edo ogibidez egonda hainbat urtetan irakasle, euskera irakasle, eta gero euskera teknikaria okerez banago bertako udaletzean. Pakok magisteritza egin zuen, diplomatu zen magisteritzan, gero euskal filologia ere eskuratu zuen titulua edo lizentziatu zen euskal filologian, eta azkenean euskal ikasketetan doktoratu zen 1950 euskal kulturari buruzko tesis bat eginez. Zehazki, tradizioa eta modernitatea 50ko hamarkadan. Euskal kulturaren biziberritze gatazkatzua. 2010an defenditu edo kaleratu zuen tesi hori eta zuzendariak izan zituen goi mailako, denok ezagutzen ditugun, Jose Azurmendi eta Jon Kortazar. Ni personalki oain dela gutxi ezagutu dut, baina ezagutzen ditun bere hainbat lan eta beti hori Pako Sudupe, bai? Zenan gainera oso batxutan bitzia da, espatxi eta hola, Pako Sudupe zein da hori, baina hainbat liburu ezagutzen ditun, esatako Txillardegiri buruzkoa, bestea Telesforo Monzoni buruzkoa, eta azkena atera zuna, zera Emilio López Adan beltzari buruzko liburuak. Baina, guain, hau prestatzerakoan ikusi ditut beste hainbat liburu, eta mardula da, berak egindako lanak, hain zuzen ere, Eusebio Osaz, Nemesio Etxaniz ere bai apes ezagunaren biografia eta ideologia aspaldian ikaleratu zuen, 1986an, Gorgonio Renteria, beste hainbeste, guretako ezaguna dena, baina ez ezaguna dena euskal mundurentzat, horretaz ere bai egin zuen lana, Jokin Zaitegitaz, Etien Salaberri, eta hori, lan desente atera zituen. Eta guzti horiek ederki landu ditu, eta berak, bere azken liburu honetan, aipatzen du akuilu bezala izan direla, hoien biografiak lan egiterakoan eta horrela, bultzatu dute neurri batean gai hau, liburu honek ardatza daukan gai hori lantzeko, hain zuzere guzti horiek, berak biografiaren bitartez landutako persona edo personai guzti horiek, erabat baldintzatu eta ibili ziren gerra eta gerraren ondorengo testu inguruan eta horrela. Eta berak hau dana, lan guzti horiek, beti euskeraz egin du, edo egin ditu. Euskal munduari buruz eta euskal mundutik, euskeraren eskutik, eta hau da kontutan izan beharko genuke lehen puntu positibo edo bertutea. Baita ere, liburu hau akuilu bezala azpimarratzen du bere familiakoen ibilerak. Batez ere, aipatzen du lehenbiziko atalean, motibazio moduan, bere aitaren biografia, eta justu egun hauetan berarekin hitz egindakoak, edo beak izan zidan, aizuzen ere, nire aita egon zen gursen eta horrela, eta nik gurseko gaia aspaldian lan egin nun, eta bai, hori ikusi nun bere fitxa guztia eta horrela, eta zehaztasun guztiekin, bagenekin, edo banekien, nor zen bere aita eta horrela. Eta baita ere bere amaren hilbiera eta horrela, eta guzti horiek motibatu egin dute liburu hau egiteko. Nik liburuaz ez dut hitz egingo, zeren berak hitz egin behar du horretaz, baina gauza pare bat esan nahi ditut. 4 kapitulo bakarrik ditu liburu honek, 4 kapitulo ditu. 200 horri, kontu horietan ibiltzen garenok, badakigu ez dela lan erraza, edo lan
zera lan erraza hori egitea. Egiten bada, gainera, berak egindun, nolabait izateko, lanabez eta metodologiarekin. Baina, burutu ditu hori 200 horri 4 kapitulu osatzeko eta azaltzeko liburu honen bitartez edo 4 kapitulu honen bitartez, hemen Euskal Herrian gauzatu ziren errepresio mota ezberdinak. Errepresio urdina, errepresio gorria. Eta nik bakarrik aipatu nahi ditut, esatako, lehenbiziko kapitulu eta azken kapitulua. Lehenbiziko kapitulu akuilu bezala baita ere oso bitxia da, zeren hartzen du personai bat, edo personai, edo ez dakit nola definitu, zera Jose Luis Villayonga, eta kapitularen titula hauxe da, Jose Luis Villayonga aitortza astoragarria, eta denok oroituko zarete, hemen ikusita jendea eta horrela belaunaldi batekoak gara edo berdinitzukoak gara, nola izan zen personai hori, zera Paris aldean bizizena, Espainiako noble antzekoa, azken frankismoren azke urtetan PC-ren inguruan edo Junta Demokratikaren inguruan ibili zena, gero bihurtu zen Frankoren biografo, baina Parisen ibili zen urtetan, ibili zen playboy moduan, aktore moduan, eta bar. Eta honek, inungo lotsari gabe, 1971 batean, hor Frantzian plazaratu zuen frantsesez, baita ere, zera eleberri bat, fiesta izenburua zeukana. Eta hor, aitortzen zuen, edo aipatzen zuen, arrokeriz, arrotasunez, edo, ez dakit, inosokeri haundiz, bera ibili zela, zera 1926an, hemen, Gipuzko aldean, fusilamenduak egiten, naiz eta mukizu bat izan, 16 urteko mukizu bat izan. Inungo lotsari gabe. Gero, urrengo urtetan, eta ja Espainiara etorrita, antzeko adierazpenak egin zituen, arrokeria handiz esanez, eta mespretsu zeatako berak fusilatu zituen apesetaz, eta bar, eta bar. Eta hori da lehenbiziko kapitulua. Eta nik uste dut, sartzeko eta sarrera emateko liburuari nahiko egokia eta nahiko erakargarria eta batez ere, gero esango duan bezala, oso ondo idatzita dagoena. Eta beste muturreko kapitulua, 4. hain zuzen ere, gehien gustatu zaidana izan da, berez hori izan behar zuen, nire uste apalean, horrek ematen zuen beste liburu bat egiteko, eta da, hilketen kontrako errepublika zale batzuen errepasoa edo biografiak hain zuzen ere, baina biografiak testuinguru horretan. Gerraren testuinguruan, gerraren represio dinamika horretan. Eta hor jorratzen ditu 6 biografia, nolabait esateko, batzuk nahiko ezagunak ditugu, nik uste dut, esateko Manuel Irujo, edo Joan Peiró, edo Manuel Carrasco Formiguera, eta beste batzuk ez ditugu hainbeste ezagunak, nire ustez, Joan Peset, Porfirio Esmerdou eta Melchor Rodríguez. 6 persona, hoien dramatiz personaen bitarteaz, zera egiten ditu baita ere, edo egiten du egoera hoiei eta jokabide hoiei nolabaiteko errepaso sakona, eta ona. Eta nik uste dut, ja honekin bukatuko dut, berak hitz egingo du lako goiti bera eta zehatz mehatz liburu horren kontu eta ez da horrela, lortu dula zera egitea sintesis on bat, eta gainera esango nuke jarraitu dula jakin edo jakin gabe beste lan maizu batzuk egin dutena. Aipatuko nituzke 2 bakarrik. Herbert Woodward, baita ere, zera Gernikari buruz eta horrela egin zunean bere lana Gernika, publicidad, guerra, propaganda eta horrela 1975an, eta ja gertuago edo guregana gertuago izan dena eta azken urtetako zatako lana konparatuko nuke hain zuzen ere Miguel Sánchez Ostizek idatzitako El Eskermiento liburuarekin. Biak, Woodwarden lana eta Sánchez Ostizen lanak dire liburu horren tankerakoak. Zergatik, ez dituzte, ez berak, ez beraiek, landu esatako oinarrizko artxibuak. Baina erabili dituzte, zera testigantza, aipu
eta testu, eta liburu, eta memoria kontu asko, eta hoiek kontrastatuta, hau zera egin dute bere diskurso eta bere errelato historikoa. Eta alde horretatik nik uste dut, Pakoren liburua oso nada, oso eredugarria kontu honetan, maizu hoien hildotik joan da, eta esango nuke beste gauza bat, jabukatzeko, euskera eder egoki eta aberatz batean. Da gozada bat ikustea, zeren gainera jartzen ditu kasu gehienetan, uste gehienetan, jatorrizko aipua dago erderaz, kasu gehienetan, baina itzulpena testuan dago berak euskeratuta. Eta ze itzulpen egoki eta onak magistralki egindakoak. Eta nik uste dut hori ere bai azpimarratu behar da. Eta batez ere, nik azpimarratuko nuke zeren egun hauetan, atzo bertan, arrokeriz, arrotasunez eta inungo aurreritzik gabe, ikusten dugu nola esatako hemen goi mailako politikariek esatun dute euskera alferrik dagoela eta hobe dugula, hobe genukela ingelesez aritzea maila guztietan. Ba ez, euskaldunok daukagu eskubidea eta gainera daukagu Pakoren lana biztan dago, nahiko maila euskeraz, euskal munduaz, euskal guztiaz, euskal gauza guztietaz eta zera guztietaz euskeraz aritzeko. Eta nik uste dut alde horretikan ere bai, liburu hau alde horretikan eredugarria da eta oso ondo datorkigu. Zorioneko zuek, etorri zaetelako, esan duan bezala, jaia klandestino izan dan biltzar honetara, eta bueno, liburua eskuratzen baduzue eta irakurtzen baduzue, ikusiko duzue, nik esandako guztia ez dela bat ere esagerazio bat, baizik eta nik uste dut errealitatik erogiatik gertu dago. Eta hori esan da, Pakok dauka hitza bere liburuaz zera berak nahi duna esateko. Arratsaldeon, lehenengo eskerrak ematea, bai, UEU eta Bizkaiko diputazioak diputazioen diru laguntzari eskerratera da, batez ere Josu Txuekari, esan dituen gauzak esan dituelako. Nik uste pixka esageratu egin dula, dudarik gabe, baina, benetan eskertzen diot, eta, zuei ere bai etortzeagatikan, noski. Harira joan da, saietuko naiz orduardi baten edo pixka bat, liburuaren edukia azaltzen pixka bat saietuko naiz, eta gero tartetxo bat galderak egiteko edo, daukagun. Beti batez ere, idea sortu zitzaidan, gure etxean, gerra, otamasiko gerra oso presente egon zelako txikitan daula, ez dakit, aitak 3 urte egin zituen, 2 urte terdi esan dezagun gerran, da gero beste urte erdi bat konzentrazio esparruetan, hasiera baten, zein Ziprien, Gurs, esan dezagun, Kataluniatiken Porboutik pasatu zuen muga, eta horre ibili izan, 6 bat hilabete egin zituen, eta Bigarren Mundu Gerra hasi baino lehenxeago itzuli zen. Orduan, berak ez zeukan bat ere traumarik gerra zibilari buruz, eta gainera zahartzaroan mitifikatua zeukan. Berak esaten zuen, orduan bai guk sasoia galanta, eta orduan, pixka bat hori zeukan, ez? Ez zeukan bat ere traumarik, ez zuen inoiz kontatu gauza gogorrak ikusi zituenik, bai. Egun txarrak eta pasatu bai, beha esaten zuen, egunik onenak eta egunik txarrenak, gerran, ez? Baina, ez dela, ez zeukan berak inungo zaik. Eta orduan oso presente hontzen, hori batetik, baina kau. Ez dakit, igual, 15.000 liburu idatzi dira, ez da izen bat liburu idatzi diren, asko idatzi dira da honetaz. Orduan, nola mugatu gaia, ez? Eta gaia mugatzeko, pixka Josuk ere aipatu du, Bilalonga horrek, Jose Luis Bilalonga, Marquez horrek, batez ere hor elkarrizketa bat egin zuen Javier Camino, uste, indala 40 urte pasa, 19 egin zuen da, hor tarte baten kontatu zuen, nola bera 16 urte zitula,
garbitzen, fusilatzen zituzten, eta gaina bat ere kontzientzia onarekin esaten zuen. Guk jendea fusilatzen genuen, gorriek ere bai, baina diferentzia bat zegoen. Guk jendea garbitzen genuen kontzientzia onarekin. Ze apaizak, erligiosoak genuzkan, bedenkatzen zutenak, guk egiten genuena, orduan, guk ez genuen gauza itxusirik egiten. Hori bestek egiten zuten. Bestea ziren basatiak eta zibilizatu gabeak, eta guk hiltzen genuen zibilizatuki. Orduan, harrituta gehatu nintzen, da pixketzen duen, errepresioan zentratuko naiz. Gauza asko daude, espolioa dago, badakizue, konfiskatu egiten zuten, ondasunak, eta gero hori ere bai, errepresioa eta errepresio horretan ze paper jokatu zuen Elizaren hierarkiak, ez? Orduan, aitaren gandik batez ere hartu dut, pixka bat, pentsatu nuen, ez nitzela mugatuko Hego Euskal Herrira, zabalduko nuela Espainira, eta, aita ere, 3 urte intzitun aitak, eskertiar batalioi batean, Frankoren kontra, eta ibili izan Santander aldean, han zauritu intzuten, eta gero Asturias, Katalunian, eta leku askotan ibili zen. Orduan, ni ere ez naiz mugatu Hego Euskal Herrira. Noski Hego Euskal Herrikoa ere sartu dut. Orduan, lehenengo atala Jose Luis Villalongarena, bigarrenean, ja sartzen naiz errepresio urdinarekin, eta hor, errepresio urdinean, oso garbi ikusten da ze asmo zeukaten eta nola jokatzen zuten, ikusita Sevillatik atera zen zutabe bat, heriotzaren zutabea, deitu izan zaio, atera zen, eta gogorrena da, erresistentzia hondirik ez dutela aurkitu. Ez zen izan, atea ziren legionarioak, atea zen jende berexia, oso jende trebatua, Afrikan trebatua. Afrikan, bakizue, Rifeko gerra, horrek 16 urte irauntzuen, azizan 1911an da 27an bukatu zen, hor, gauza asko eta batez ere, 21 sekulako desastrea anual, hortan egin zuten eta hor trebatu zian, bai Franco eta general hauek, zeak ere bai, Milan Astray eta eta orduan, eliteko talde bazan, nola baita esateko. Abiatu ziren Sevillatik, eta lehen da bizi, Malaga errepublikaren gain gehatu zen, eta orduan egin zuten mendebaldea jo zuten, ego mendebaldetik, eta Badajozen egin zuten handiena. Baina, pasatzen ziren herrietatik, pasatzen ziren guztietan, gauza berbera egiten zuten. Eta berriro diot, importantea da, ez da sekulako erresistentzia aurkitu zutela, eta orduan, beraiek ere jende asko, beraiena ere jende asko hiltzala, eta ez, beraien jendeik itzen hil. Baina, beraiek oso garbi zeukaten, herri bat hartzen zutenean, 100% hil egin bertziela, fusilatu egin bertziela, 100%. Zergatik, izua, panikoa, beldurra sartzeko jendeari. Orduan, Josu baldin zinegotzi, ibili baldin zen, Republika garaian zinegotzia izan bat zen, nahikoa zen, fusilatzeko, nahikoa ez, fusilatu ingo zen. Normalean, agintariak baldin ziren, agintari xamarak, esan dute zinegotzi, alkate, eta horiek garbitu inbertzian. Zergatik, eskarmentua, eskarmiento, dakan bezala Sánchez Ortizek, eta beldurra sartu ezurretaraino, eta beraiena aurre ateatzeko. Aurretik datora, noski, beti aurretik etortzen da, bakizue, eta malauko iraultza alegin horretatik abiatzen, azten ziren kontatzen, orduan hasi ziren ja Guardia Zibilek eta txostenak egiten da, zerrendak egiten, zein fusilatu behartzen da hortiz etorren, da zerrenda bitatik tira, eta gero, herri bakoitzean iritsi eta, galetzen zuten, hemen zein di eskertiarrak, edo zen da eta benga, 100%, garbitu. Eta bildurra sartu, eta aurrera. Eta utzi, Primo de Riveraren garaian, alkate, zinegoti izandakoak, haien eskutzi, eta Guardia Zibilen esku, eta holako jendearen eskutzi, eta aurrera. Eta Badajozen,
Badajosek 43.000 biztanleo zituen, da 4.000 garbitu zituzten. Danak, zera baten, nola da, zezen plaza baten, metrailetakin, ze, gero, 4.000 hiltzeko ere munizio asko behar da. Eta orduan, metrailetakin, eta gauez, eta, bueno, izan behartzun, beretan, beldurgarria izan behartzun, eta ez da hain ezaguna ere, zergatik, noski, zera hori, memoria leku ez da gaur egun, hori, Badajoseko zera hori, hor etxe batu gintzien da bar, da gaur egunean ez dago arrastorik, ez dago ruinarik ere horrena, ez? Orduan, guk hemen Gernika eta horiek ez dauzko azteko eta ez dira aztu behar, baina, bueno, Badajoseko bat ere, ez da, gogoan hartzekoa da, merezi du, horre intzutena, ez? Bueno, Hego Euskal Herria etorrita. Hego Euskal Herria ere, bakizue, Bigarren Mundu Gerran hor, bi zati egin zuten bezala Lapurdi eta Benafarroa zati bat, esan dezagun, Frantzia okupatua eta bestea berriz Frantzia librea edo bitxirena, ez, Xuberoa eta zeta bitan banatu zuten bezala, Hego Euskal Herria ere nolabait alde batetik bitan banatu zen, dakizuen bezala Gipuzkoa eta Bizkaiak matxina da hasiera mitet etzan atera, gero badakigu hilabete eta erdira edo Donostian sartu ziren, baina hasieran ez. Eta Bizkaian berriz, 9 hilabetez iraun zuen errepublikak, eta zuen porrot egin zuen matxinadak Gipuzkoan eta Bizkaian. Aldiz, Araban eta Nafarroan, berehala batez ere Nafarroan, berehala gailendu zen, eta Araban ere bai. Baina hor ere, desberdina da, Nafarroa eta Araba. Nafarroan, dakizuen bezala, atzeguardian, frontetik kanpo, hanetzan fronterik egon. 3.000 gora hil zituzten, erail zituzten, Araban askoz gutxiago. Han ere, askoz gutxiago. Beste modu batera jokatu zutelako, hango jantxo edo elitea esan ezagun, beste modu batera jokatu zutelako. Orduan, alde batetik bitan zatitzen da, Gipuzko Bizkaia alde batetik eta Araba eta Nafarroa bestetik, baina gero Nafarroa eta Araba ere desberdina da. Eta Gipuzkoa eta Bizkaia ere, Gipuzkoan, zati zuet, hilabete terdi, irailean ja sartu ziren zen da bar, eta orduan hor ere desberdina izan zelako. Nafarroan sekulako garrantzia izan zuen apaizek, hierarkia erlijiosoak sekulako garrantzia izan zuen. Hor badago anedota bat oso adierazgarria. Gerra baino lehen, 36ko udaberrian, Aita Donosti elkartu zen Goma kardinalarekin. Goma kardinala zen Espainiako burua, zen erlijio aldetikan, beha zen kardinal nagusia, Toledoko hartzapezpikoa, baina, zen primado osateana. Orduan, alkartu zian kasualidadez, ala beharrez trenean, eta nunbait, Aita Donostek izatzen, behitu ni, zera noa, kongreso batean noa, musika kongreso badago ez dakit nun, eta ara noa. Eta besteak esan omentzion kardinal Goma katalana zan, Tarragonakoa zan, jatorriz. Ez gaude olako gauzetarako, ez gaude aixialdirako. Gobernu honekin ezin da zerrein, eta gerra dator. Aita Donostek gatu zen. Oain esango luketen bezala arte flipatuta, ez? Gerra datorrela eta ezin detela, harrituta, ez? Adierazgarria da. Gerra aurretik, Gomak bazekien, bazeuzkan enlazeako, bazeuzkan lotura jakiteko gerra zetorrela berehala. Bueno, ez beha bakarri, baina, adierazgarria da. Eta gero, zergatik harrapatu zuen gerrak Iruinean, kasualidadez? Kasualidad handia da, ez? Eta gainea, 3 urte pasazituen, Iruinean pasazituen Gomak. Toledo hartu zuten irailaren amaiera aldea, matxinoek, frankistek, eta etzan jun Toledora, antzekan. Egontzan Iruinean, han seguro sentitzelako. Zaten dute, gerra garaian, Espainiako, provintzia eklesiastiko nagusia Nafarroa izan zela, ez? Nafarroa izan zela zen da bar. Etzan bakarrikan Goma izan beste datu behontzien. Orduan, hori importantea da. Gero, Marino Aierra esker,
Marino Aierrak badauka liburu bat hain dela gutxi berriro editatu dute eta No me avergonce del evangelio du izena eta oso interesgarria da jakiteko zergatik edo nola edo. Hor, Marino Aierra horrek, hori Altsasuan harrapatu zuen, ordutxe gaztea eta apaiztu berria zen eta aurreko egunean, osea, Tamasiko ustailaren 17an edo hartu zuen Altsasuko parrokia. Eta, bueno, Nafarroako gotzaina Olaetxea zen, berez Barakaldokoa, langile semea zen, eta bueno, ondo konpontzen zen bere gotzainarekin, osea, Olaetxearekin, eta orduan, Altsasun bertako jendeak ihes egin zuen, Altsasu nahiko eskertiara zen garai hartan, bueno, ja, industrializazioa bazeon bizket, eta bueno, UGT bazeon, da zen da, barda, jende eskertiarra bazegoen. Orduan, hoiek ihes egin zuten, baina 500 lagunek edo ihes egin zuten, eta bertako buru geratu zen Soltxaga komandantea. Eta, Marino Aierrak oso garbi izaten zuen, behitu, eremu errepublikanoan baliteke gauza, talde inkontrolatuak ibiltzea, anarkistak, edo komunistak, edo sozialistak, ibiltzea talde inkontrolatuak hilketak egiten. Baina eremu nazionalean, esan ezagun, eremu frankistan, ez. Hor, dena kontrolpean dago. Eta hor, erantzule nagusiak eta agintariak militarra dira. Militarrek jakin gabe, militarrek xaxatu gabe, militarrek onartu gabe edo bestaldea begiratuta edo egiten dituzte falangistek, erreketeek eta guardia zibiko beste batzuk zeuden, bi horiek indar gehiegi ezartzeko, horiek laguntzailea dira. Baina buruak, nagusiak, militarra dira. Eta Altsasun nagusia zen Soltxaga. Da Soltxagak, bueno, Aierra juntzan Soltxagaren gana eta elkarrizketa bat izan du Soltxagarekin. Desan zion, fusilatu behar zituztenak, baiei laguntza espirituala ematera edo joaten zen Aierra. Eta gau, Soltxagaren gana junda, baina hau, zergatik hil behar da jendea, hola eta zerta behar da. Da Soltxagak ez zion, nola? Zuk, ez zaude, bueno, igual ez zaude esaten buruti ondo ez zaude, baina, ze esaten ari zara? Hemen ez da inor fusilatzen. Hori da beste gauza bat, ez? Gezurra esan, eta gainea gezurra egia balitz bezala. Eta zuk auzitan jartzen baldin badezu, bera gauean joaten zen, laguntza espirituala ematera hil behar zutenei, ez? Eta ez, baina hemen ez da inor fusilatzen. Frankoren menpean ez da inor fusilatzen. Bueno, ezin ezer esan gaina, ezin zion esan zuk ezurti bat zea, eta beldurrez. Orduan, Marino Aierrak utzintzun, apaizgoa, juntzan Ameriketara eta Uruguai neostakin une ibili izan da, utzintzun. Bere ikusi zituna ikusita 40an alde intzun. Bueno, oso importante izan zen Elizaren hierarkiak jokatu zuen papera. Euskal Herria desberdina izan zen. Euskal Herrian badaude elementu batzu desberdinak. Bata da hori. Hemen ez da ahaztu behar, 17 apaiz erail fusilatu zituztela, beste bilalonga gazteak, eta bilalonga gazteak, eta bar. Eta gainea, hilketa horiek gorroto bereziarekin, ez? Apaizak hiltzen zituzten nolabait gorroto bereziarekin. Hemen, Bizkaian batez ere 9 hilabetez, Elizak irekita ontzian, mesak ematen zian, arazotxo batzuk egongo zian, baina mesak ematen zian. Etzan inola ere, Katalunian adibidez, mesari itzen ematen, da dana itxitatzen, da dana. Hemen beste egoera bat egon oso ezberdina ontzan. Alde hortatik oso ezberdina izan zen. 2000 erligiosola zeuden Euskal Herrian, garai hartan, eta 16an, eta 2008an, 800-1000 artean errepresaliatuak izan zian, ez? Osea, zigortuak izan zian, kanpora biali zituzten, beste zituzten, eta batzuk gainea, tematu intzian batzukin, eta gorrotoz, adibidez,
Izurrategi Elorrioko apaiza, 50 urte zeramatzan, eta etzan inola ere aitzol moduko bat, nolabait nazionalista, euskal, EAJ-ko, edo, esan liteke zala edo, propagandista ere izan zen, eta bar. Baina hau ez, karlista esan dezagun, apaiz karlista bat, eta euskaltzalea, euskaraz egiten zuelako Elorrion, 75 urtekin hartu zuten, eraman zuten kartzelara, Palentzia ez dakiz zer, eta han hiltzan, eta hor badago adierazpen bat, oso ona da, igual luzatzen ez, baina oso ona da, ze gutun bidali zuen ze horrek, Izurrategik, orduan, EAeko, Gasteizen, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba, Eliza aldetik, zan Gasteizko gotzaingoa, ez? Eta Gasteizko, zera zan, nola hori, bata olatxa eta beste zan Mateo Mujika, ez? Mateo Mujika, Mateo Mujika monarkikoa zan, etzan aitzol bezalakoa, monarkikoa zan, monarkiak ezarri zuen, gotzain, bestela etzan gotzain izango. Baina, etzan garbi etzuen jokatzen da esaten, hau gurutzada bat da, eta gurutzada horretan, berez, gomak behartuta, bai Olatxeak, eta bai Mujikak, 36ko abuztuan ja, esan zuten, etzela zilegi, edo pekatua zala, Frankoaren kontra aritzea, eta errepublikaren edo eskertiaren alde aritzea, hori esan zuten, berez gomak prestatu zuen, baina beste onartu zuten edo zaintzuten. Baina hala ere, beraientzat etzan, eta hori, Milan Astraik eta hube Gasteizen, humilatu intzuten, ez? Mateo Mujika humilatu intzuten. Da Erromara bidali zuten, da berez, badirudi konspirazioak ere ontziela erailtzeko ere, baina azken momentuan pentsatu zutela hori itxusia izango zela, atzain zuten. Esatea nintzen, Espainian, Katalunian, Euskadin, etzala Euskal Herrian, etzala Hego Euskal Herrian, etzala berdin jokatu eta Eliza aldetik eta hola oso ezberdina izan zela alde hortatik. Eta ezberdina izan zen gero, errepresio gorria ere, ez? Errepresio gorria alde batetik, errepresio urduinaren antzekoa izan zen, ekintzetan, ze gertatu zen, militar gehienak eta zeak pasatu zian Frankoren aldera. Orduan, errepublika geratu zen militarri gabe, geratu zen armari, armak bai, baina armak gutxirekin esan gutxiagorekin, eta batez ere profesional armaturik gabe geratu zian. Orduan, bakizue Madril eta Bartzelonan belaixe lortu zuten matxinada porrot egineraztea eta anarkistek lortu zituzten 50.000 arma ostagizer, eta orduan nolabait Bartzelona eta Katalunia egon zen hasiera baten batez ere anarkisten mendean, gero komunistak beraien arteko borroka izan zuten da bar. Baina, 3 urte horietan egia da errepresio gorria handia izan zala, ez? Katalunian batez ere anarkistak hasieran da bar, eta Madrilen berriz txeka famatuak egon zian, ez? 200 bat edola. Orduan, porrot egin zuen matxinadak eta sozialistek, komunistek eta arma zeuzkaten. Hori importantea da. Gaur egunean hori gertatzen da estatu batuan, ez? Danak armak, eta eusek gauza gertatzen da. Hemen ez, baina garai hartan arma asko zegoen. Eta arma horiekin, noski, talde asko sortu zian, eta zen, talde horiek nahi zutena egiten zuten, da antzeko gauza egiten zuten. Alde batea, errepresio gorria eta urdina berdina. Alde batea. Beste aldea ez da berdina, ze bai Generalitatea, eta bai Errepublikako gobernua ere, saiatu zian, jende asko salbatzen, ez dakit, eskuindarrak, eta barkuetan ateratzen zituzten Italiara, edo Frantziara, edo Frantziako barkuetan, eta saiatu zian errepresio hori leunagoa izan zedin, eta gero, gaina, ez zuten beste bezala egiten garbitu, hil, hobi komunetan sartu, eta gezurra esan, los hemos liberado, se han liberado, eta
gezur hutsa izan, eta gero horregatik, oraindik ere, hobi komunetan, azaldu dira 4, bestean azaldu dira 5, ez zuten erregistroak ere, ez zuten erregistratzen ze jende hil zuten eta abar, orduan egiten zuten erail, gezurra esan da tapatu. Eta orduan, zea berriz, normalean, errepresio gorrian, apuntatzen zian, zema jende hiltzen eta abar, eta desberdin jokatu zuten. Bueno, amaitzeko, lehen pixkete esan du Josuk, egia da, 2 liburu bezala daudela. Nik hasiera baten, hau nolabait erazkin bada, laugarren partea. Hilketen kontrako errepublikazaleak erazkin bada. Hasieran nik esaten nuen, errepresioa, errepresioan nagusi militarrak, haien laguntzaile falangistak eta erreketeak, eta laguntza espirituala edo zeak, esan nahi dute, legitimazioa Eliza, Eliza espainola. Desberdina, Euskal Herrian desberdin jokatu zula. Esaten nuen, bukatuko dut, esan behar da, Bilaleonga ere, damutu bezala intzala, eta lekukotasun bat utzi digu. Lekukotasun gutxi, zuet, egin eta ez esan, edo gezurra esan, edo isildu. Eta, honek azaldu zuen, bitzat, adirazi zuen, guk jendea hiltzen genuen untxia bezala. Eta gainea, bedeinkapenarekin, eta kontzientzia honarekin, guk ez genuen kontzientzia txarrik. Aitortu zuen. Egon altzen beste aitortzarik eta abar, horre ibili naiz pixka bila eta hor batzu, aitortza moduko batzu kontzien, baina oso gutxi. Eta bestadetik, errepublikanoak garbitu intituzten asko, baina hor ibilizian batzuk, hor dozenardi bat hartuenik, arraituta jatu nintzen, Melchor Rodríguez denun ezagutzen, da anarkista eta 500 gora, ez dakitzen bat jende salbatu zuela, eta pixket horretaz liburu batzuk irakorren dituen, da harrituta gehatu nintzen, hortik abiatu nintzen, eta gero pixkat, Josuk erazaldu du, 6 hartu nituen, batetik Manuel Irujo, Katalana Carrasco y Formiguera, laguna zian, Irujo eta Carrasco y Formiguera, oso berezia da, Carrasco y Formigueraren gero gutunak egiten zizkion emazteari, eta oso unkigarria da. Hauek, askotan, liburu hauek pixket hotzak izatea, edo zean da bar, baina badaude, zea batzuk, gutun egiten da, nintzen bintzat unkigarria, irakurtzen dizea, eta begia bete unkitu ditezea. Eta hoxe, horrekin pixkat erazkin bezala da, eta egia da, pixket aparte ere funtziona dezakeela, edo, baina, pentsatu nun, hemen zartzen espadut kostatuko zaita aurre ateatzea, eta, santziaten ondo gehatzen da, eta horrela egin genuen, ez? Eta bukatzeko, nik esango nuke, okerrena dela, alde batetik, historia da, ez? Zorionez, historia da, eta ez da atzo goizekoa, pixkat urte batzu pasatu dira. Hala ere, ikusten dezunean, beka generalak esaten duela Franco berriz ere errepikatu inberko litzatekeela, errepika ezina izan zala, eta espainol erdiak garbitu berbaldin badia, garbitu inberdiela, edo jakiten dezunean, bastakizen 200 ofizialek Felipe VI karta bat egin diotela esanez, gobernu honekin, sozialistekin da, sozialista eta Podemosekin, Espainiaren batasun zatiezin hori arriskuan dagoela, eta holako gauzak ez zuen. Zoritxarrez, erentzia frankista asko dago, arrasto asko dago, ez? Eta horiek, zuek bakizkizu eta zaingo, baina zoritxarrez, gauza asko geratzen da, eta ez da era bat iragana, Alemanian ere badaude neonaziak eta badaude, baina alare beste borroka bat egin da, Italian da, Alemanian, horrekin nazismoarekin, fasismoarekin bukatzeko, eta hemen ez da egin, eta nabaitzen da. Batez ere, justizian, eta indar armatuetan, eta leku askotan ikusten da, arrastoi badaola, eta ez dala zoritxarrez erabat iragana, ez? Eta honekin bukatzen dut, zuen galderak, edo ez dakit.
Bueno, mira, hor dago aldera edo zerbait. Nik galdera, lehenengo nik entzun nian, zarra zanean, Ramon Rubialeri, guda baino lehenago, aldatzen ziala sozialistak edo EJ-koa pistolekin, eta juten ziala arerioak akatzera. Lasai izaten zuela. Ez dut oso ondo jaso, Rubialek eta... Juten zian sozialistak alde bat, pistolakin, EJ-koak auketzen zuten, eta EJ bat hiltzen zuten, edo sozialistak hiltzen zutela, baina erantolatuan guda baino lehenago. Guda baino lehenago, oso... Ramon Rubial esan Ai. Orduan, berentzat hori jokoa bezala zala. Jokoa bezala zala. Bai, Bueno, potenzial, bai. ardo hartzea ordez, bazen etzai bat entzena. Bai. Eta bigarrena da, gaur egungo abertzale asko, hola historia jakina dela Arzallus nahi eta jaizten zala Azkoititik Tolosara jendea hiltzera frankismo garaian, hori agertu zen. Eta juten zan bakoitzean norbait hiltzen zuen Tolosan. Nork, zeak? Arzallusen aita. Hori el mundo egunkaria El mundo egunkaria. eta hori Tolosan denak dakite. El mundo egunkarian oso gauza, ez dakit. Hori Tolosan denak dakite jaizten zalearetik eta baten bat Gerra garaian, zen zaiut... Gerra eta gero. Gerra eta gero. Orduan bere zaletasun bat zan, Azkoititik edo ezakin nola, zeukala estankoa sala bakarrik besoa edo galdu zutenak, baina zeukan bat, eta junten zan Tolosara, eta beti norbait hiltzen zuen. Hori interneten oso errez aurkitzen da. Orduan, gaur egungo buru asko diala oso demokratak euskaldunak, bere gurasoak oso ondo bizi ziren frankismo garaian eta egin zituzten nahi zutenak. Holako gauza askotan fake news izategia, baina, bueno, ez dakit. Berri hori Tolosan dena dakite, eta hori frogatuta dago, nahiko frogatuta dago. Beste batzuk ez di hain gogorra, baina hori zan oso gogorra. Hombre, gero, igual egia izangoa, baina, noski, Arzallus desprestigiatzeko ere oso zaona da, ez? Bere aita hiltzaile bat. Arzallus berez zan ona, baina bere aita hori omen zan. Eta Tolosan denak daki. Tolosan zarrazianak bazekiten. Arzallusen aitari buruz bai azaldu da askotan hori karlista zela eta horrela, baina Arzallusek bere memorietan edo olako lekutan berak aipatu du ibiltzen zela garraiolari bezala eta horrela, baina sekulan ez du esan edo esun esan olako zeretan ibili zenik. Eta hori izango balitz, segurazki hori azalduko zen leku guztietan hori, Arzallusen kontra joateko eta hola, eta ez da azaldu hain garbi nik dakidanez. Eta El Mundotaz sentitzen dut, baina ez naiz fidatzen, osea. Nik ez naiz fidatzen egunkari bakar batetaz, El Mundo ez fidatzen. Garbi dago, atzeguardian, esan dut, hainbeste hilketa eta ontziela, eta, bueno, gure aitak esaten zuen, askotan, hemen jendea ibiltzen zala, bueno, beti esaten den, ez dakit, alako, askotan, bueno, istiluengatik, interesengatik, junda, bueno, hori zeadek, ez dakit zer, da hori garbitu inberdi hau, eta junda garbituta, bueno, egontzala impunidade tarte bat, ez dakit noiz arte seguru eta zenbat, bueno, jendea ibilizala. Jendea, Frankoren alde ibilitakoek bazuten impunidade bat edo zea bat, ez dakit zenbat urtetan edo zean, eta holako bai ibiliziela hori aprotxatu zutela, ez? Hori bai, Juan. El Mundo eta Arzallusen aita eta... Tolosan galdetu nahi bezu? Bai. Ez, baina Tolosan esatako egin dituzte horren inguruan lan historiko potente batzuk, eta sekulan ez dut ikusinik olako aipu bat Arzallusen aitaren ingurukoa. Eta hain garbia izango bazen edo hain argia baldin bat zegoen hori, segurazki hor jarriko zuten. Eta ni dakidanez,
Arantzadik eta Errazkinek egindako lanetan olakoren arrastorik ez dago. Gauzak diren bezala. Baina karlista izan zela beraita, bai, berak aitortu du eta jende guztia daki, hor Azkoitia aldean eta horrela. Zerbait gehiago edo... Pues bueno, nik ueukoei eta Pako Zuduperi zorionak eman, abera. Bai. Zergatik fetxa horiek? 1948. Arrazoiren badago, 1948an bukatu, eta ez, egia esan, bai, nolabait, nik ez dakit seguru, egia esan, on momentuen ez gogoratzen, zergatik hartu nuen hori, pixkat, Estado de guerra bukatu zelako sobre el papel, teoriaz. Teorian, gerra bukatu zelako. Eta arrazionamentu kartilla ere hortxe ibili zan, ez? Eta Parkatu? Kartilla arrazionamentu hori bestekit inguru hortan ibili zan. Zea bat, nolabait, alde hortatik handiko mendik hartu ez, baina, bueno, egia esan ez da oso, bai, oso justifikatua ere igual ez dago, zea, baina... Oain momentuen ez gogoratzen egia esan, zergatik kokatu nuen 48an, da gero egia esan, ba ez detor gehiegi zein. Igual kenduta hobeto gongurutzak, bai, ez dago oso justifikatua zergatik 48an, da gero errepresio hori ez da gehiegi zea egin, ez nahi zor gehiegi aritu. Azkenean, hasieran luzeagoa zen, laburtu nuen pixkat hori ere bai, baina momentuen ez gogoratzen, egia esan hoizu. Bira, oain beste galdera bat. Oain urte batzuk, emazte eta ebio gendu ginean, Kordobako katedral mezkita horretan. Eta barruan, badago plaka bat, nun jartzen duen, omenez, errepublikaren pertsekuzioaren biktimengatik. Orduan, galdera da, errepublika garaian, gobernu errepublikanoak, Elizaren eta kulto katolikoaren benetako jazarpen antolatua egin zuen, bai ala ez. Osea, esan nahi dut, hor pesatzen dut, nabardura asko egongo dira, esan dezu Katalunia, Euskal Herria, eta zenei horre pixka bat zalantza dauzka. Benetan egontzan, hau da, republikak antolatuta, badakileku batzutan nola da, Aste Santuko prozesioak eta debekatu zirela, eta bueno, eta git. Ez dakit Josuk edakien, nik ezin dizutola erantzun ona eman, bai orokorrean, doski, zeak beti general zabiek ez, Frankok eta zeak eta bar, beti izan zuten, hemen sekulako kaosa zegoela, errepublikaren garaian errepresio itzela, gobernurik ez zegoela, orduan ba, horreatiken altxatu ziela, ez, horreatik altxatu ziela, eta baina, bueno, bakizu zertutela, ez gu altxatu ez, gu nolabait geho horri buelta amantzi duten da errepublika altxatu zala beraien kontra eta bar, baina bueno, ez dakit, zure galdeari erantzuten seguru ez dakit. Osea, konkretuki Kordoban errepublika zematen jago jazarpena zen da bar, egia da orokorrean. Nik irakurri ditudan zen denetan, esaten, ez, inola ere ez, osea, ez zeola motiborik errepublikarekin ba hain disgustatua egoteko, hain, hau ezin da jasan, ez, gertatu ziren, zagatzuk, Eliza erreketak eta zeak eta gertatu ziren, eta baino, exageratu, bitat, hola, ikuspegi orokorra da, ez hola, inola ere holako anarkiarik, eta orduan, beraiek justifikatzeko beraien matxina da, hor indarra jarri zutela eta anpatu eta onditu egin zutela, oaina onditu dezaketen bezala, hori, PSOE eta Podemos gobernuan egon da, ezin da gobernu, exageratu dezaketen bezala. Ez, gerra garaian de facto Espainia republikanoan kultua desagertu egin zen. Eta esateako, Katalunia aldean, Irujo hor zegolako eta horrela, Irujo saiatu zen esateako kultu askatasuna bermatzen. Baina hori, zen oso eskasa.
eta kapilla pare batean, Santa Maria del Pin eta beste batean, rekuperatu zuten kultu kristiano eta hola. Baina, suposatzen dut, beste leku batzutan, esatako Madrilen eta horrela, republikanoak menpe zituzten hirietan, kultua desagertu egin zen. Baina esen agintearen aldetikan nolabaiteko jasarkundea, baizik eta de facto beldurrez eta horrela, apesek eta horrela utzi zuten, hain zuzen ere, baita ere, hori gertatu zen, desmazien artean, apesen kontra izan zen oso fuertea, Katalunia aldean, baita Madrilen ere, eta horrela. Eta Euskal Herriari dagokionez, biztan dago Bizkaian esate baterako, Eusko Jaurlaritza hor egon zen bitartean, urritik ekain arte kultua jarraitu zuen eta horrela. Eta, bueno, bizta hor dago oso adierazgarria dere bai. Esatako, bazeuden hainbat bataioi, Eusko Gudarosteakoak bere kaperauekin eta guzti. Eta badaude argazki batzuk Markin aldean, eta ez dakizer, baserrietan argazkilari famatuek egindako argazkiak nun azaltzen dire gudariak eta mesa ematen eta bar, eta bar. Eta horren ondorioz izan zen hori, frankistak ja, Bizkaia hartzen dutenean eta horrela, esatako, argazki famatu hori, gero Karmonako kartzelan, 100 inguru apez, kaperauak izan zirelako Eusko Gudarostearekin batera. Horrek zan nahi du, kultua jarraituzun, eta bazegoen sektore bat erlijiokoak eta horrela, bategina, errepublikanoiekin. Ez guztiekin, esatako, bataioi komunistek eta bar, ez eukaten kaperaurik eta horrela. Baina, zuri erantzunez, nik uste dut hori, de facto, erori egin zela kultua eta horrela, baina gobernuaren heldetikan esen jasarkunde bat edo legislazio bat apesen kontra, kultuen kontra, baizik eta izan zen, de facto, suertatu zen egoera Elizaren kontrakoa, eta hildako asko. Katalunian konkretuki Irujo saiatu zen, hango buruarekin, gotzainarekin bakizue, irurita hori hil egin zutela, ez zutela, baina, urrengoa, Katalunian buru zena, gotzaina zena esan dezagun, eta erabat gotzaina izan, saiatu zen horrekin egon eta mezak ematen az zitezen eta bar, kontra, eta Irujo nahiko fidagarria da, nik sinisten diot Irujo hori, ez zuen nahi izan. Kataluniako gotzainak, esan ezagun, Kataluniako buruak ez zuen nahi izan Elizak ireki, bestela nolabait egin bertzen, propaganda txarra, eta nolabait errepublika eta kultua, Eliza, apaizak eta bar, kontra, biek, orduan, etzan onargarria izango Katalunian atzea berriz Elizak eta ireki eta polarizazio hori. Eta hori, konkretuki hor, ez zuen onartu. Vatikanora jok zuen, eta, bueno, historia badago, Irujo, eta Katalunian buru zena bikarioa, gotzaina desagertua zeon, hilda zeola, bai. Duela urte batzuk egon nintzen Bilboko itxas museoan, eta hor, atal batetan janik 19. mendekoan, agertzen zen dela Sota eta Aznar lantegi famatua. Eta gaur egungo narratibaren barruan, Aznar zala, ez dakit, Aznarren aitona edo horrelako bat. Ez. Aznar Nabierakoa ez du zerikusirik, Aznar. Ez du zerikusirik? Ez. Zerikusi zeukana zen beste pajaro bat, Manuel Aznar Zubikarai, hori zen kasetaria, gazte garaian abertzale, idazten zuen esatako Euskadi egunkarian, lehenbiziko mundu gerratea suertatu zenean, berak egundoko kronikak egin zituen udalgai izengoitearekin, hori zen Manuel Aznar, etxalarren jaioa, gazte garaian nazionalista. Aznarren aitona. Bai, eta hori gero jun zen Kubara, kasetari bezala, bueltatu zen Espainiara errepublika aldarrikatu baino pizko bat lehenago, eta errepublikako urtetan gero eta eskumarago jun zen, eta gerra azten denean atxilotu egin zuten Madrilen, eta Prieto, sozialista, buruzagi sozialista, kain zuzen ere ezagutzen zulako Bizkaiko garaietatik, ese rubio, joven, periodista eta tal, lortuzun Aznar horrek alde egitea Valentzia aldera. Valentziatik
Frantziara, eta Frantziatik bueltatu zen Espainia nazionalera. Eta hor, ja, gerra egin zuen kazetari bezala frankistekin, eta hori da gure Jose Mari Aznarren aitona. Baina ez duzer ikusirik Aznar nabierakoekin, ez da ere. Ederki. Eta gero Aznarren aita Zaragozakoa. Eta gero... Kolumnista edo. Hau, zera, honek erabiltzen zituen bi izengoiti, bat Gudalgai eta beste bat Imanol. Imanol izan dakoa, Manuel Aznar Zubigarai, hori, gero izan zen Espainiako embajadorea ez dakinun, gero izan zen F-ko burua, La Vanguardiako zuzendaria, eta honek idatzi zuen Francoren biografia, la crónica de la guerra civil española, ikuspegi frankista goiti bera, bai. Gero, bere, iloba atera zen bezala, claro. Baina ez du zer ikusirik Sota Aznar nabiera horiekin. Ederki. Ez. Bueno, gehiago edo hor bukaeran dago beste bat, ez? Ez diat izaldia entzun, baina gogora, por una memoria digna, nire aitonaren historia berreskuratu entzun. Egia esan da, Galiziarra zen, UGT-koa, bai? Eta 1954 arte kanpo esparru batean egon zen. Normalean esaten da frankismoan kanpo esparrurik ez zegoela izan, baina 1954 arte minifundioko jendea eraia izan zen. Ferroleko sarraskia eta memoria historikoa hori galdua dago. Nire aitona adibidez Pasai aldea juntzen, baina falangistek esan zioten Galizian ezin zehala gehatu. Milaka hildak egon ziren Ferroleko sarraskian, Ferrolen kanpo esparruan, eta gogora bere espedientea lortu du 50 urte eta gero, Madriden. Horrela dira gauzak, ez? Ulertu dizut, zure aitona egon zela konzentrazio zelai batean, Espainian, ez? Bai, 16 urtekin UGT-en egonda por sedición militar. Bai. Falangistek esan zioten 16 urte zituelako ez ziteola fusilatuko, baina Galizian ezin zela gehatu. Pasai aldera juntzen, eta 1954an arrantzale bezala lana lortuzun, baina frankistek ley de responsabilidades políticas aplikatu gintzen. Bai? Eta horren arabera Terranobara jun behar zen. Terranobara zen azkuene kalean zeuden tentxerpen zeuden errepresaliatu politiko askok ezin zuten hitzein. Eta haiek Terranobara juten zian. 1974an ley de responsabilidades políticas june intzenean hitz egiteko gaitasuna lortu zuten, baina zori eskutua, baina, bueno, zorionak dena de. Ez, baina, esan behar nizun, aspaldiko partez jaba daude lan mardul batzuk kontu horietaz, Espainian izandako konzentrazio zelaietaz eta lan batalloietaz, eta bar, badago irakasle bat oain, zera, Barcelonako
Unibertsitatean dagoena, Rodrigo, eta honek egizun tesia hain zuzen ere Espainiako konzentrazio zelaietaz kautibos izenburuarekin argitaratuzun kritikan, eta gero hemen Euskal Herriari dagokionez atako badago emakume bat Badiola, Concepción Badiola uste duela, edo Badiola gutxienez, horrek baita ere idatzi du bizpairu liburu Orduñan eta Bizkaia aldean izandako konzentrazio zelaietaz. Eta lan batailoietaz baita ere, Iruñan Fernando Mendiolak idatzizun Pirinotako lan batailoietaz, eta horrela, horren inguruan daude gauza desente argitaratuta, eta hor, seguruzko aurkituko duzu zure aitonaren arrastroa. Beste ohartxo bat, zehari, ez dakit nola duzun izena, zehari, bai, Otamasei berrota sortzi, batez ere nik uste pixu hundina izan zula, zeak, desente baliatu denik Paul Prestonen El Holocausto Español, eta hori da, justu Tamasei berrota sortzi, hor zaiten data, aipatzen du berak, gerra bukatuta berrota sortzea bitartean, 20.000 erail zituztela, berak jartzen du. Datuekin kontu zibili behar da, eta beti izan behar da nork esaten duen. Baina, Paul Prestonen arabera, 20.000 hil zituzten, 19tik, gerra bukatu zanetik, berrota sortzira. Eta, legeak egontzian, eta bar, eta berak, eta hortik hartu nuenik, baina gero egia da ez dudala hori justifikatu. Bueno. Eskerrik asko, tortzeatik eta ez dakit. Eta horreko arte. Bai, hurrengo arte.